Gaur Guggenheim aurreko eraikin hori erakutsi digu Basque Country Vertical ETV saio berriko aurkezleak, Arantxa Garcesek. Gure ikuspunta beti vertikala, goruntz eta beruntz, baina beti vertikala. Euskal Herria beste ikuspegi horretatik erakutsiko digute saio honetan. Abentura eta kultura nazten ditugu. Eta, edifizio edo leku emblematikoak, interesgarriak bizitatzen ditugu, joaten gara, eta beste ikuspuntu bat erakusten dugu. Gasteizko Santa Maria Katedrala, Zumaiako Flixa edota Nerbioiko Ur-jauzia erakutsiko dizkigute. Saio honetarako aurkezlea aurkitzea ez da lan erraza izan. Arantxak, baina baldintza nagusietako bat betetzen izan du. Eskalatzailea da eta lan vertigaleko enpresa bateko behargina. Oso hurbil daukat maniobra guztiak, teknika guztiak eta sokak, aparatuak eta gainera kasetaria naiz. Kameren lana ere ez da makala. Laguntzeko, saioko irudi batzuk, oktokoptero edo dron hori erabilitak grabatu dituzte lekurik eta zaienetara heldu ahal izateko. Basque Country Vertical abenduaren 23 aurrera ETV 2.